euskaraz bizi aldarrikatzen dugun hori, horren oroimen ahazte zina detela berarengan. Euskal kulturak eta bereziki hezkuntzak halako eragile gehiago beharko lituzkela. Nik gogoan dute nola behin Durangoko azoka batean, Andu Lertxundi, Juan Mari eta gazteko adaila bat batu ginenan. Eta esaten zuen Juan Marik, gazte hauek beste brillo bat zeukatek begi eta Anduk esan zioan, hori hiri ez dekin hor kenduko. Eta nik beti daukagoan brillo hori, bai bere izaeran, eskuzabaltasunean, literaturan, irratiko entrevista bat etorri zaitorantxe burura, Arantxa Iturberekin, galdetzen zioten Juan Mari, min guztiak berdinak aldira. Eta esan zuen, ez min guztiak oso ezberdinak dira, baina guztietan ezberdinak dira maite mina eta piper mina. Txetik ezagutu genuen Juan Mari anaia, bihotz handiko persona ona. Berrez diot, bihotz handiko persona ona. Den orduko ez bada gainez gain maitasunak zauri eriotzak orbain,